Pasatu egin zara, Azpi. Ulertzen dut, zergatik egin duzu. Baina oraingoan beste pertsona batzuei egiten diguzu kalte. Dramarik ez da inbesterako. Abesbatzako pertsona guztiei egiten diguzu kalte, ez zara konturatzen. Kantatzeko ez da trajerik behar. Eta batez ere Maitan eta Garazi zorratzen ari zara. Orain zure lagunak dira? Ba bai, badira. Nirearekin lagundu egin ditate. Salatzen bazaituzte, zentrora itzuliko zara. Eta auskalo noiz arte. Horixe da nahi dudana, badakizu. Zentrotik ateratzeko garaia duzu, Azpi. Egin didazune zain bestetan, berdin du nazazu orain, bider zero bider kasaitzatela, utzi nazazuakean. Salaketa bat jarri nahi dut. Itxaron, mesedez. Sentitzen dut, baina ez daukat beste aukerarik. Zentroan gelditu nahi du. Ez du etxera itzuli nahi. Barkatu, gaizki ulertua izan da. Eskerrik asko. Tratu bat geneukan. Baina jada enago ados tratuarekin. Nahi baduzu dena kontatuko dizut. Laguntza behar du. Eta esan dizu nolako izango den dislexiaren proba? Nola dakizuzuk dislexiaren proba dela? Nik ez dizut esan. Bai, esan didazu? Ez. Izen ere astua nuen. Zuk bazenekien? Ta ze axola dio ni jakiteak edo ez jakiteak? Bazenekien eta etzen idan esan. Sentimenduak, gezurantzuak, zuri beltzean jaioak.